berdintasun erreala lortzeko lanean nahi dela azkeneko urte hauetan. Eta hainbat ekintza eta egitasmoaren artean, hau hirugarrenez, izango da jabekuntza eskola, martxan jartzera goazena. Berdintasuna helburu daukagun hortan, beharrezkoa da emakumeen parte hartze soziala eta politikoa sustatzea, eta hori nahi dugu alduntze prozesuen bidez. Emakumeon izaerari autokontzientzia, emakumeok gure izaerari autokontzientzia hartuta, gure gaitasun propioak ezagutu eta emakumeon espazioak berreskuratzea nahi dugu besteak. Emakumeentzako egokitutako formakuntza espazioa da, gure beharrak, realitateak eta gure bizi baldintzei egokitutako ikastaro eta hitzaldi sortak izaten dira, baina horretaz gain hori baino askoz ere gehiago da jabekuntza eskola, eta harremanetarako espazio bat ere bada, esperientziak elkartrukatzeko eta hausnartzeko eta bar. Andoainen iazko jabekuntza eskolaren balorazioa oso positiboa izan zen, eta hori aintzat hartuta antolatu dugu datorren hau, eta jarriko duguna eskuragai. Gonbidatu nahi ditugu Andoaingo emakume guztiak parte hartzera, eta norbaitek bestelako proposamenik edo izango balu etorkizunerako ere, badakite berdintasun saiarekin harremanetan jarri daitezkeela. Eta orain Samorai emango diotitza eta aurtengo eskaintzaren inguruko xehetasunak emango dizkigu. Aurtengo udaberriko ikastaroetan batzu mantentzen dira eta beste batzu berriak dira. Mantentzen den horietakoa da batukada feminista, izango dela astelenetan, betiko orduan, 7etan, eta hor biltzen daia emakume talde bat, eta onda handitzen, iaz handitu zen, eta mantentzea baloratu da. Gero emakumeen esku sendabelarrak ere sendabelarren inguruko ikastaroa, iazkoa oso arrakastatsua izan zen, eta bikoiztu egin behar izan genuen, eta aurten ere eskainiko dugu hasierako ikastaroa eta ikastaroa aurreratua edo. Izango da ostegunetan eta asteartetan. Gero denboraren kudeaketa ere hau berria da, aurtengo eskaintzan ikastaro berria da, eta helburua da pixka bat ikastea edo trebatzea gure denbora ondo antolatzen eta gure eginkizunak ez suposatzea zamagaitu bat, bizi garen kaoso hontan eta batez ere emakumei begira hainbat lan gehituak egin behar dituztela eta ikastora hau izango da ostegunetan eta bi aukera daude edo goizean egitekoa edo arratsaldean egitekoa. Iaz ere eskaini genuen menopausiaren inguruko ikastaro bat, menopausiaren argiak eta itzalak, eta errepikatzea planteatu dugu ere, eta hau izango da ostegunetan. Eta beste ikastaro berri bat, mendi orientazioarena izango da, emango du Patri Espinarrek, eta hau izango da ekainan egun ezberdinetan, izango dira egun batzuk jarraian, eta edukiko du parte teorikoa hori gainen egingo dena, baina gero ere hainbat ibilbide eta egingo dira ikasteko mendian nola asmatu bide bat eta nola jakin nola eraiki gure ibilbide propioak beste baten laguntza eduki gabe. Eta gero edukiko ditugu ere teoria feminista bat eta teoria feminista aurreratua edo. Teoria feminista euskaraz izango dena, izango da ostiraletan, 4 saioetan, eta teoria feminista erderaz, teoria feminista bat deitzen duguna, izango da asteazkenetan. Hauek ere iaz egin ziren. Eta azkenik berrien artean dago ekonomia feministako tailerra da, deitzen da ekonomia sentitzeko tailerra, eta helburua da jorratzea ekonomia beste ikuspuntu batetik, gehiago erdigunean kokatu zaintza lanak, eta
izango dira bi saio, bi larun batetan, eta goizetan izango dira. Gero ere errepikatuko dugu autodefentsako tailerra, ekainak 15ean, eta jarraitzen dugu mantentzen emakume jatorria anitzetako emakumeen elkargune multikulturala. Hau da, emakume etorkinentzako daukagu talde bat, funtzionatzen duena urte osoan zehar, eta astero biltzen dira, aurten hasi dira biltzen ostirala arratsaldetan. Orduan, parte hartzeko edozein ikastaroan, e-mail bitartez edo telefonaren bitartez, izen ematea dago. Kurtso ikastaro guztiak doainik dira, eta aukera dago zaintza zerbitzua edo haurtzaindegi zerbitzua eskatzeko doainik ere ikastaroa irauten duen bitartean. Listo, igual aipatzagatik, iazkoa hasi zala dimensio bat hartzen, ondi gora emakume izan zian, 150 gertu, parte hartu zutenak, eta espero ezagun